Egunon, Jordia. Egunon, Maria. Zer moduz? Ondo. Ondo, venga, hasiko gara galderekin. Zer inspiratzen zaitu kuadroak egiteko? Bideloren pinturak dira sarritan ioniko gisa interpretatu. Bi sabelean ionizatzaileek baginaren bulba edo sabela eta bizi iturri zentzua hartzen du. Beraz, bideloreak emankortasuna eta bizitzaren simboloa dira. Egin dituzu lanetatik zein da zure gustukoena, zergatik? Nire gustukoen kuadroa Lorena da. Loreak gorroto ditu. Horiek margotzen ditute ereduak baino askoz merkeagoak direlako eta mugitzen ez direlako. Nola egin zinen famatua? Pinturak ikasi nuen Chicagoko Arte Institutuan eta New Yorkeko ikasle ligan, Amarillo, Texasen. Irakasle gisa aritu nintzen, 1914an eta 1916an Hego Karolinan. Ez nintzen estatu batuetatik estatu batek artera, eta horregatik lehen artista erabat estatu batu erraz jotzen naiz. Eta azkeneko galdera, zergatik gustatzen zaizu artea? Artea gustuko dut hizkuntza bisualara emozioa erretratatzeko forma bat dela.